Mapuche, beren hizkuntzan, murugilu, enguru edo miuru azeria eta filu edo bilu zubeari izendatzen dute piztia. Piztu bildurgarri bat, zakur, azeri edo otso handi baten tabanekoa. Animalia horrek, azeriarena, lirurikeena omen du burua, baina gorputza luzea eta bihurkorra, uretako zube handi baten gizakoa. Bada, zubeen antzera eskakak dituela esaten duenik, eta baita uretako piztien antzera egatzak dituela dioenik ere. Agian, itxasoetako zubeak eta aireetako eren zubeen manera irudikatzen dituzte ñurubiluak azeriaren buruarekin beti ere. Kontua kontu, egiazale ospea duen jende asko aipatu du animalia horren itsas dotorea azeri batena edo azeri baten egitekoa dela. Zeinerekin sortzen baititu zurrunbilo ondagarriak ibai eta ibarretako uretan. Kondairak dio, ibai zabaletako ur lasai eta sakonetan bizi dela ñurubilua. Esaera zaharrek esaten dute ez dela inoiz fidatu behar ur lasaia. Eta izatza indar handiz giratuz zurrunbilo gorputzak sortzak dela. Gainera, izatzean dituen gako edo amuen antzekoekin edo non harrapa dezakete, eta ibaiaren ondora, ibaiaren ondo goitzu eta eraman erremedierik gara. Itotako ez, elikatzen da ñurubilua. Ibaian hain hilgarria den piztia ordea, ez du inolako ahalmenik uretatik kanpo. Uretatik urten ezkero, otxikara jasanezinak jota egitzen baita lurrepeleko hauzeak izozuzko balu bezala. Urrotzetara ohituta dagoen piztea